Kalean uso etxean otso, esaera uste baino gehiago betetzen da. Askotan, etxean gertatzen direlako eraso fisiko eta psikikorik larrienak eta gaur, seme-alaben erasoak jasaten dituzten gurasoen kasua aztertuko dugu gertutik. Amaiak eta Iñakik urte luzez jasan dute euren seme-alaben indarkeria. Ezin zioten egoerari eutsi, etxeko agintea erabat galduta zuten. Oihu eta kolpeek zuten azken hitza. Ezin zen ez egoera hobetu, profesionalen laguntza eskatu zuten. Indarkeria jarrerak, egosa, semea laba eta ama edo gurasoen arteko erlazio batean, hori mesfidantza, beldurra, gorrotoa, badauz ba, erlazio ezin da ona izan. Bizkaiko aldundiak duen proiektua 50 familia hartatzen ari da egun. Psikologo eta hezitzaileek behar dituzten erremintak ematen dizkiete familiei bizikidetza errazteko. Egin kontu, gurasoenganako indarkeria 17% hazi da. Iñaki eta Maia, ez dira euren benetako izenak, biek sufritu dute euren seme-alaben indarkeria. Gehienetan ahozkoak, baina ez dakit bultzadaren bat, edo igual ez nire kontra, baina etxean egosan gauzen kontra, edo ez dakit liburua bota, edo ateak jo, edo... Principalmente era konflikto verbal. Gehienetan irainak ziren, baina batzutan eskuetara heltzen ginen. A las manos. Cuando las familias ya dan el paso es que necesitan. Pausoa ematen dute gehiago ezin dutenean. Por ejemplo, aquí hemen bi terapeuta daude familia bati itxaroten, familia bilera bat egiteko. Kasu bakoitzak bi psikoterapeuta ditu eta hezitzaile bat. Hezitzailea etxera joaten da egoera ikusteko. Lehenengo aztertu behar da familia eta hortik aurrera berriro eraiki guztia. Komunikazioa ezinbestekoa da. Es muy importante la comunicación en la familia. Gure seme-alabak eta gu geu ere gurpil zoro horretatik atarateko, aleginak egin behar duguz eta eginalak egin behar duguz. Jarrerak gaitzetzi behar duguz eta deseustatu behar duguz, baina ez pertsonak eta gitxiago gure seme-alabak. Oso estima txikia daukiela. Eta askotan epaituta sentitzen dira. Programa honetan egon diren profesionalak eta niretzera joan den pertsona izuzen ere, jakin dau euren konfiantza irabaztea. Aurten 50 familiarekin lanean daude, 150 pertsona baino gehiagorekin. 80 gutxienez bideratu egiten dire. Bai, ba, kasu momentu honetan dauzkagu 15 nerabera, ba, imposible izan dela ba, bideratzea. Eta hori gertatzen denean, ba, Bizkaiko Foru Aldundia, ba, zentro batzuk dauzka, egoitza batzuk, eta orduan ba, beharrezkoa da, ja, ba, apartatu eta horrek nerabeak ba, bueno, ba, instituzio batera eraman, eta hor, ba, bueno, ja beste prozedimentu batzukin, eta beste modu batez ba, bideratu. Gaur egun etxera sartzen gara eta familien maitasun giroa nabaria da. Esas situaciones ya son impensables. Nuestro objetivo es el burua da programa bukatzen denean etxean bizitzea indarkeria gabe, baina ez gatazka gabe. Gatazkak badu bere alde positiboa. Nire etxean gatazka badago, baina indarkeria ez. Real, en mi casa hay conflicto, pero no hay violencia. Erakutsi dosti estresna batzuk egoerari aurre egiteko. Orduan ez dakit, ikasi dut nire seme-alabak hobetu ulertzen. Ikasi dut seme-alabak ez epaitzen. Askotan pentsatzen dugu zulo horretatik ezin garela atara. Ezta eta bueno, jarrera horrek ba eroaten gaitu, ba ez dakit, beste jarrera negatiboa batera. Ezta ez ikasi irakatsi deuztie gauzak ez direla zuria eta baltza. Beti dagoela erdibide bat, eta pausuak eginez, eta bide eginez, ba, konpontzen direla gauzak. Laguntza eskatzeko, eta aber, nire kasuan ezinbesteko izan da. Osea, baina guztiz ona. Programa bukatuta, familiek berriro argia ikusi dute.